Gaur kontatuko dizueguna, duela urte asko, 1984 urtean hain zuzen ere, Oñati bezalako herri batean gertatu zen. Herria Hamelin da, Alemanian dago, eta Oñati bezalakoa dela esan dizuet, mendiz inguratuta dagoelako, eta erditik ibai bat pasatzen dalako. Eta kontatuko dizuegula esan dizuet, izan ere, alde batetik, nire ahotsetik entzuko duzu ipuina, baina beste alde batetik bandak musikaren bidez ere kontatuko dizu ipuina. Musika adi entzuten baduzue, hor antzemango dituzue pertsonaien joan etorriak, haserreak, pozak. Ia etorri, nahi duzune. Aspaldi, mendiz inguratutako eta ibai batek zeharkatutako Hamelin izeneko herrian oso gauza bitxia gertatu zen. Goiz batean, herritarrak etxetik irten zirenean, milak asago ikusi zituzten kaleetan. Inork ez zuen ulertzen halako inbasioaren zergatia eta are okerrago, inork ez zekien zer egin izurritek kezkagarri hura desagertarazteko. Egoera larria zenez, herritarrek beren ondasunak eta aberastasuna arriskuan ikusike, udaletxean kontseilua deitu eta zera erabaki zuten. Urrezko 100 txanpon emango dizkiogu xahuetatik libratzen gaituenari. Albistea, zabaldu eta berehala txirurali altu eta bakarti bat agertu zen. Inork ezagutzen ez zuena, baina honela esan zien. Neuk libratuko zaituzte xahuetatik diru horren truke. Gaur gauean ez da xahurik izango Hamelinen.
Txirularian doinu itxaskor bat jotzen hasi zen, bere txirulaz herriko kale, plaza eta txokorik ezkutunetan zehar. Eta xago guztiak haien ezkutalekuetatik ateratzea eta bere atzetik joatea lortu zuen. Eta horrela, melodia itxaskorra jotzeari utzi gabe iliz eta dantzatuz, xago guztiek hiritik alde egin zuten txirulariaren atzetik. Eta ibaira iritsi zirenean, bi aldiz pentsatu gabe, bere burua ibaira bota zuten doinuari jarraitu nahian. Hau joan ziren guztiak, korronteak eramata,